Hogeita bigarren ariketa honetan, eskatzen digute zapata batzuk, 1,15 garriztu badira abenduan, eta 1,20 merkatu urtarrilean, jakinda hori, hasieran baino 6,86 euro gutxiago balio dute orain. Zenbat balio zuten hasiera. Kasu honetan, daukagu. Hasieran, lehenengo pausu baten 1,15ko igoera egon da, eta horrengo pausuan 1,20ko jaitsiera. Hasieran, ez dakigu zenbat balio zuten, gainera eskatzen duten ez hori, X euro balio da. Vale? Gogoratu, egiten genituenean 100koak igo edo jaitsi jakiteko zenbat balio zuen amaieran, zenbat balio zuen hasieran, eta erabiltzen genuen hemen zenbaki bat, hementxe, eta hemen beste zenbaki bat, aldakuntza indize esana, eta lortzen duguna. Igoera bada, da bat gehi 100ko azatieun, 0,15, eta jaitsiera bada, bat ken 100ko azatieun, hau da 0,2. Eta zenbaki hori, bide honetan jarraituz, bide eritzen genuen, zenbaki horrekin, eta onuntza erabiltzeko zati egiten genuen. Vale? Orduan, kasu honetan, daukagu, amaierara llegatzeko, X-a bidertu behar dugula, bider 1,15, orduan, 1,15, bider X, eta bider 0,8. Hauze kantitatea, da, hemen amaieran daukagu. Vale? Hori lortuta ez? Vale. Zer galdetzen dabe, zer datu gehiago moten dabe. Esaten digute, hasieran baino merkeago dago orain. 6,86 euro gutxiago. Baina duguna izango da, X izango da orain balio duena, hau da 1,15 bider 0,8 bider X, gehi, gutxiago balio dabe orain, 6,86. Hau izango da ekuazioa. Beste modu baten, hasierakoa ken amaierakoa, zenba balio duen. Vale? 1,15 bider 0,8, bai? Zenba balio du? 0,82. Vale? Horren daukagu. X berdin 0,82 X gehi 6,86. Beraz, X ken 0,82 X berdin 6,86. Hau da, kenketa hau da 0,08 X da 6,86. Hau da, X izango da 6,86 zati 0,08. Vale? Zenba balio da horrek? Izango da 87 euro uste.